Usurbilek, Euskal Herriak eta oro har kulturak itzal handiko artista galdu dute. Joxe Luis Zumeta eta Usurbil binomio banaezina da. Sinbiosi sakona izan dugu betidanik. Usurbilgo Txokoalde auzoan jaioa, gertuko pertsona zen Joxe Luis. Nahiago izaten zuen jendetzatik aparte ibili, harrabots handirik gabe, bere erritmoan, bere estiloan. Askatasunean. Bere apalean ordea, arrasto itzela utzi du han eta hemen, eta zer esanik ez Usurbilen. Gure herriaren izaerari arnasa emateraino. Zumetaren mundu artistikoa osagai ezinbesteko da gure herri iruditerian. Bere obra izengabeek Usurbilgo eta usurbildarron bihotza okupatu dute. Frontoi atzeko murala, egun Mikel Laboa plaza dana, Txikiherri auzoko arte estudioa, han hemen, nonahi ageri da gure bazterretan Zumetaren izenpea. Izan ere ez da kasualitatea Usurbilek euskal sorkuntzarekin duen harremana eta konpromisoa. Gure herriko artista handiei zor dieguna, Artze anaiei eta Joxe Luis Zumetari besteak beste. Zumeta, Artze Laboa. Hirukote horrek markatu gaitu. Zorte izugarria izan dugu hiru pertsona horiek gure parean, gure herrian tokatu izana. Luxua eta ohorea. Zumetak arte garaikidearen haize freskoa ekarri zigun, artean diktadura frankistaren uztarpean ginela. Sorkuntza artistikoan sakontasuna eta berrikuntza eskutik doazela erakutsi digu behin eta berriz piezaz pieza, obra ezin aberatsago batean. Bide berrien esploratzailea, langilea eta emankorra. Kalitatearen ikurra izan da Joxe Luis Zumeta. Arte sorkuntza eta konpromiso soziala lotu zituen askotan gainera herrigintzaren jirabiran. Horren isla da gaur eta Ez Dok 13 taldeetako partaide izatea. 11 talde eragile eta egitasmoetako afixak eta irudiak sortu izana. Mikel Laboaren azalen egilea izatea edota Artzeren xoriak marraztu izana. Bat batean utzi gaitu Zumetak. Apirilaren 22an joan zaigu. Hala nahi izan du halabeharrak, Gernikako bonbardaketaren urtehurrena gain gainean dugula. Gernikaren eta bere obra guztiaren indarra geratzen zaigu ordea usurbildarroi eta euskaldunoi. Gaur, Gernika lan gogoangarriak adierazten duen mina sentitzen dugu euskaldunok. Joxe Luis joan zaigu, baina bere obra hilezkorra da.